Bai, nik ezautuet hemen, este Donostin, nik ezautuet farolak gazekoak. Zortzian, eta zu ematen ziren. Tabakaleratik Mundaizea, bai zuen nola daun hor, hor gazesko farolak zian. Eta hor faroleroa ibiltzezan. Bere makiluzeakin farolak piztutzen, zan gazekoak, dape jotzen zioten eta piztu iten zituzten. Irigitzen zuten, eta kainabera bat bezala puntan zuten, eta ematen zuen, eta piztu, bueno, banakan bai. Hola, kaina luzeat, eta mutur izan zuen metxat, eta bila zapatu botoni eta txik piztu izan da, txik. Ba, gaza nola zuen, ba, metxa, ematen zuen makil batian metxa, eta tak piztu zen. Ba, bai, ez auto itxun nola be makil luze batekin nola piztutze zitun edo itzaltze zitun. Osa, ilunarrian piztu, eta urrengo goizien itzaltzen da nola ibiltzen, gazekin. Bai, zeukan makil luze bat eta txispa batekin piztutze zuen, eta geho itzaltzeko, ba, kaputxa bezala konikoa zeukan, eta ua goiti bera sartu, eta nonbait zerbait muitze zuen, palankila bat, gaza itxi eta itzali dizun. Ba, zuten, hola, makila, kaputxoio bat, hola, ina, basoa bali bezala, eta txik, txik. Kapatu ite zuten? Ba, eta, zua. Ba, eta orduan faroleruak. Donosti berbertan ez, baina joaten bazinan, ba, aldapetaruntz, han bai bat zeuden, eta etortzen zan gizon bat, horrelako gauza luze batekin, eta piztu. Bekali jarrakin zituzien, bestatzu Antigua, bestatzu Amaraldea, bestatzu Egialdea. Serena, bai, bai, Serena, ezautu ditut. Serena, ba! Jo, zare. Bai. Orduan Serenua bere kapa hundilekin da makilekin, hori biltzen zian kalian, bere giltzapilekin. Bakoitzak hiru olok kale izate zintzen, ezikan portal guzitako giltzak berak ibiltzen zituzten zintzilik, eta zuen, zai giltzei giltzen. Kale izkin jahun da txalo jota, Serenu, eta arek erantzuten zintzen bastoiekin, tan jo bastoiekin lurrien da. Tartzen zan da, portal ariak izan zintzen da, garen da. Serenu bakoitzasun, portalako giltza. Bai, portalean guzitako giltza. Eta gero, kalia zituzten, kaliak. Eta orduan, Serenua, ba, klaro, asko giltzi gabeo, gabian. Eta ala, ba, txalo jotze zuten, eta Serenua azaltze zan, da, ala, irikitze zioten atia. Bai, zautu itxut hori, horiek bai. Ba, joaten zian giltzakin, eta zeren, eta horrela txaloka, eta etortzen zen portala irikitzea. Zeren, deitu zan behartzen honetan, bat, etortzen zen, otxaloko. Behatzekaten giltza, eta deika, zeren, eta azaltzen zen, irikiatia eta gora. Eta etxeko atia giltza zitxita edukitzen zenuten? Giltza ze alfombran azpilan utzi, eta nantxen egoten zen. Batzutan lokarri bat jarri, eta lokarri tiktik zea krisketari zea tira, eta iriki. Norberak ez eukan orduan portaleko giltza? Hombre, bai, negro lemazu bai. Baina askotan etxean utzi eta... Zatikan, askoek igual giltza astuta, jute zian da Serenuak izate zituen. Igual, etortzen inan da, Sereno, baaa! Igual beste bezaldatik, toi, nundik etorria. Igual ikuste zintuzun portala onduan, eta Sereno, eta bestia ez da inundik, baaa! Eta iriketxe zioen da, klaro, patuin bihar. Eta behar, eukikusun soldata txiki bat zeur asko, eta gero, ez da gizien bat ematezio, bakoitzak. Eta iriketzen zuen aldiko, zerbait ematen? Ez, hile betero zerbait, eta gero, behin deitu ezkeo, jotzen, bla, bla, Sereno! Eta gaitzen mazun, etortzen zen, eta... Patze zuen kaleko jendia patze zion, osea, jendiak
ez zeion ayuntamentua patzen. Ontsa, bizilauna patzen zuten, Sereno bakoitza. Eta, klaro, gero jubilatu utzi, ba, jubilazioi gabe, gehatu zian. Sereno zian, erdi municipalak, erdi partikularak, gauza xelebrea zen. Eta tabernak eta dendak eta ordaintzen zuen horrenbesteko bat, Serenontzako. Hileran pasatzen zuen bere txartela, gabeko hamarretan irtetzen zian, goizeko zeiak arte. Kategoria, esan hoi, eh? Esan nahi, sotuak, esto kale dana gau guzin, ba, lapurrake, ezagaten, lapurrake, itek. Vigilatuta, claro, egiten zuten guardia eta danetatik. Eta kaletan ibiltzen zian, ronda ematen, eta, bueno, kontrolatzen pixka bat zera istiluak, bak izu jendia pixka bat edaten baldin bazun, bai. Uru da, desagertu intzen. Eren nuen azken egotzen egin, mila behatzeron da, iru eta bosten hola. Thank you.